Kaixo lagunok, txiki naiz eta humorezko bakarrizketak egite ditut eta intu jaieko lagun minek eskatu diatea zeo zer grabatzerik nuen eta esan dut, ez dute txiste batzuk egingo ditut eta meja pizpa bat, bita hiru plasta, bale? Hau, hasiko gara, lehenengo txistea, pam! Bi amona autobus paradan, autobusari itxaroten, ordu erdi, 3 ordu laurden, ordu bat, eta azkenean batek esaten dio besteari. Jo, azkenean ipurdiak lo hartu dit, eta besteak erantzuten dio, bai? Entzun dut, zurrunkak abizpailu aldiz. Bigarren txistea! Tipo bat, bomberoi deitzen dio zubiltzaiai, etxea erretzen ari zaidala, etorriko zarete zuek honea edo ninoa zuen gana. Eta bombero zen, baina zu nola etorriko zara ba gure gana, joder, ezka autokaraban atean bizi naiz. Ona da, bale? Eta azkaenekoa. Seme bat aitarekin, aste bukaeran mendira joaten dira, aralarrera, eta kanpina motatzen dute, ketxua 2 segundutan, sua jartzen dute gauean hor, eta biak eserita, momentu polita, izarrak ikusten, ilargia ikusten, eta alako batean, semeak esaten dio aitari. Aita, zer dago urrutiago, tafaia edo ilargia. Eta aitak erantzuten dio, baina ze esaten dezu, zuk ikusten dezu tafaia hemen inguruan, ala? Ba, hoitxe izan da dena, eta, bueno, urrengon arte, aio!